baina erran bizi naiz, gehiegi dakit eta orain ezin dut antzi. Zer zarete zer dugun irentzi. Zientzia fikzioak literaturan eta kaleko arteak edo street art fenomenoak baldute antzekotasunik. Biak dira artea, sormena dute iturburu, eta irudimena dute komunean zerbait izatekotan. Eta hori da hain zuzen, Mikel Alvarez Sarriegik erabili duena, Euskalia izeneko bere lehen eleberri honetan. Atzeko zaurrera jarri baitu euskararen egoera, baita beste hainbat gauza ere. Mikel, 23. mendera eramango gaituzu eta Euskaliara. Bai, urrutira, denboran eta espazioan, ez? Euskaliak 14 galaxia, edo espazio ezagunean euskaliarrek ezagutu dituzten 14 galaxiak biltzen dituztelako, eta bai, esan bidaia zoroa irakurleari proposatzen dio dana, eta bidaia zoroa liburua idazte izan dana, bai. Gidoigintzan, zinemagintzan, Mikel, basabiltz eta portxuet liburuaren oinarri hori da bai. Bai, frustrazio batetik abiatzen delako, liburu hau garbi dago. Telesail bat zan, Euskaliak telesail bat izan nahizun, eta egia esan, izan zan garaiban duen beste telesail proiektu batzu garatu genitun, oso gertu hili ginen, azkenarekin bereziki, eta, ostra, hainbeste ilusio, hainbeste lan jartzea zerbaiten, eta beti kajoi baten bukatzeak, horrek ere nekatzen du, ez? Eta historia hau aurretik neuken, eta egia kariño berezian niola, ez? Oso zoroa zalako, eta nahiko garbi nukelako hau ezintzala grabatu, ez? Eta erabaki nun, zein barret honekin, ez? Berriz bidea hau hasi, azkenean berriz kajoi baten bukatzeko, ez? Ez, honekin zerbait behar dut, eta nikin behar dut. Eta zer egin dezaket diru gabe eta ni bakarrik. Ordenagailu aurrean jarri eta idazten hasi. Eta eleberri bihurtu zen, historioa. Agustin Zubikarai saria jasota bai, horrek, bultzada bat ematen du bai idazteko, ezta? Bai, bultzada bat eta berme bat, esatizutelako, frustrazioa ez, impostore sindromea ez, ere banun, eta, bada esatea, etxai gaizki, ez, jarraitu, ez, eta egia esan, opari bat bezala jaso nun, oso eskerrutan, Ondarruko udala eta elkarri, beka honekatik, eta gaina izan zen liberazio bat bezala, ez, eta bazan, patu izkitzuten sentimentu guzti horietatik, baneko esatxatu, inorrek etzula ez espero honetaz, ez? Orduan horrek askatu nindun, presio guztiez, eta oso ondo pasatu dut, oso ondo pasatu dut, bai. Behar zainen gaude, gaur artefaktu bertatik izango dalako, berezia da zuretzalekua, bertakoa zarelako, baina lagun asko bai gogoan izango ditugu batuko zaiguna, eta beste bat, liburuan eskaintza egiten zaion lagun min bat. Hori da, bai, arratxean izan itzen noain dala gutxi eta bukaran galdetu zidaten eskaintzaren gatik, ez? Imanoli eskainita da, nire laguniko berenetako bat, bere buruaz beste egintzun, dala 3 urte eta galdetu zidaten beretaz, eta emozioak gainez gaintziaten, eta alde egin un pixka bat, ez? Eta lagun batek idatzi zin, eta esan zin, Mikel, alde indek, urrengon itzen Imanoletaz, ez? Kontatu zein zan Imanol, pertsona zoragarri eta genial bat zalako, eta gaur esantzen idatenean lekua aukeratu nezakela eta gonbidatu bat, Imanolek plaza bat badu, orain behasainen, bere omenez egindakoa, eta gurekin izango da Xabi anuntzi bai, plaza hortako arte urbano edo obra hori egin duen artista. Non emontre zaude? 3 ordu daramatzat zuri deika. Galaxia arteko jaurlaritzako elite taldeen buruzagiaren hologramak esnatu zuen beste behin. Euskalia, Mikel, historiako erresumarik oparoena, zabalena, justuena izango da? Bai, baina hasita ez, altu jo, ez? Bai, joku hortan, grazia egiten zin, gaina, distopiak hain modan dauden hontan, utopia bat, Euskalia hitzak ere badu, ez, Arkadiatik eta pixka bat, ez, leku zoragarri bat, ez? Azkenean, leku zoragarri guztiak ez direlako, dirudina bezain zoragarriak, ez? Oso bizuala izango den eleberria, esan dugu lehen, apurtxu bete telesail bat izateko sortu hasierako idei horretan, eta gero eleberri bihurtutako, zenbat akzio dagoen, zenbat abentura dagoen, abenturen liburu bat izango dalako, hori bai, zientzia fikzioa esango dugu, etorkizunean kokatuta egongo garalako, saltoak egongo diren arren, historian, nondik hasiko gara, kontatzen hau dana? Ez dakit, nondik hasi gaitezken, baina egia da, bai, zientzia fikzioa dela, ez? Baina
hasieratik bai defendatu dut pixka bat, bazalako aurretik neuken mantra bat edo, ez? Eta da, bai zientzia fikzioa, novela beltza edo fantasia edo beste edozein bezala, ez dira genero itxiak, ez? Azkenen baliabideak direla, ez? Tresnak direla, testuinguruak direla, ez? Azkenen zuk zientzia fikzioa, zientzia fikzio testuinguru baten barrun, drama familiar bat kontatu dezakezu, ez? Eta azkenean hitz egiten dituzun gauzak dira, bizi guztian hitz egin ditugunak, ez? Eta askotan hor badago, badaude bildurrak eta aurreiritziak, ez? Zientzia fikzioa ez zait gustatzen. Bueno, egia da, zientzia fikzio genero itxiko zaleak direnek esan didatela. Ez da zientzia fikzioa. Ez da zientzia fikzioa. Ez hori da, zientzia fikzioa da. Bueno, azkenen zerbait, garbi nuken irudimen hemorragia bat, izatea nahi nula, ez? Buruaren zintzaian guztia sartzeko aprobetxatu nahi nula, ez da posible inoiz ez, eta horretarako, zientzia fikzioak ematen izkitzu aukera pilo bat, zabaltzen izkitzu ate guztiak. Humorea dago. Liburuarekin tarteka eta bakarrik irakurtzen, eta ariketa horretan, barrebe egiten dalako, ozen egin du barrenik pare bat aldiz, eta bakarrik zauzen nien ez da inerreza. Gero batekin konpartitzen duzunean eta partekatzen duzunean, bai, baina bakarrik zauzen nien ez da inerreza eta badago horretatik, bai. Horrek poza ematen dit, hori entzutea, lagun batek esan zin, autobusen irakurtzen nahi zala eta altun hasi zala eta oso gaizki pasatu zola, ez? Gauzaiek politiak die, ez? Badalako gainea, zientzia fikzioa, novela beltza, bai da egin deten autu bat, ez? Historia hau kontatzeko usten nolako horiek zela behar nituen baliabideak, baina humorea bada zerbait, bana ezina egiten zaidana. Asko kostatzen zait moztea, ironia bereziki, ez? Horren, hau ere alde hortatik opari bat izan da, humore horri ateak zabalik utzi izkietelako. Ironia, gainera, humore beltzetik izango du, klaro, eta kritika sozialerako behintzat hausnarketa bat egiteko aukera. Euskalian mundu alderantziz aurkituko dugu. 200 urte aurrera egingo dugu, eta 14 galaxia eta 1000 planetetan euskaldunak izango dira jaunda jabe, eta, klaro, mundu alderantziz, gaur egun daukagunaren kontrakue. Hori da, hasieratik oso barri nuken ispilu bat jarri nahi niola aurren irakurleari, ez? Eta ispilu hori da azkenen, ez? Zure burua ikusten duzu, etza konturatzen ezberdina dela, baina alderantziz dago, ez? Kontrakoa da, ez? Eta hori egin nahi nun hizkuntzarekin, ez? Bueno, euskera ere bada gai bat, beti arduratu nauna, ez naiz pertsona berezikin militantea izan ezertan, baina uste euskerarekin badauketela lotura hori, eta autu hori, ez, euskera idatzi, bai gidoigi lanetan ibili naizenean edo hori izan da nire nahia, eta baita hemen ere, eta nahi nun, ispilu eta humorearekin ulertzera eman edo buruan dituen gauza batzuk, ez, eta horra zeuden bi gauza nagusi, ez, eta bat da, euskaldunak, hizkuntza gutxitu baten jabe izan da, nola jokatuko genuken gure hizkuntza hegemonikoa izango balitz, ez? Euskaldunok badaukulako jarrera pentsatzeko superjatorra gehala eta gero errespetatuko genituzkela danak, ez? Bueno, nere zalantzak dauzket, ez? Eta beste alde batetik kontrako aldea, ez? Esaten digutenak esageratu batzuk gehala eta bueno, euskeraz bada hitz egiten eta ez dakiz zer eta bueno, eta orain dauzkegun iskanbila guztiak, ez? Hainbat udaletxetan eta hainbat lanposturekin eta bueno, jende horrek zer esango luke, arriskuan dagoena bere hizkuntza izango balitz, ez? Eta hortik jolasen, mozorro jolas horretan ibiltzen, atera da liburu hau. Nik gaur gomendatzen dudan liburua, 2 aldiz erditu zinen nitaz ama liburua da, Alaine Agerrerena. Eta oso modu pertsonalean kontatuta dagoen istorio bat dela pentsatzen dut, eta hala sentitu nuen lehenengoz irakurri nuen momentutik. Gainera, familia baten kontakizuna da, ez? Pertsonaia gainera etengabeko evoluzioan dago, eta bere ama eta bere ahizparekin dituen harremanak kontatzen dira, oso modu pertsonalean eta benetan islatzen da haien istorio erreala. Gainera, bitxikiri bezala edo niri lehenengo aldetik harritu ninduen gauza bat izan zen haien arteko elkarrizketak bermeotarrez daudela eta elkarrizketa horiek egiazkotasuna ematen diete elkarrizketei, ez? Azken finean, behaien familia giroan gertatzen diren gauzak halako haien euskalkian kontatzeak ematen diolako garrantzi handia istorioari. Eta horregatik, gomendatuko nuke istorio hau benetan pertsonala delako eta oso modu argian kontatzen delako protagonistaren istorioa.
pertsonaiek ze pisu duten. Esango dugulako, Euskalian bai, historiok badauka pisua, hasi eta amaitu egingo delako esaten gabiltzena, 1000 abentura gertatuko dira, hori guztia buruan ondo euki behar da, Mikel idazten hasi aurretik, baina pertsonaien pisua bestak beste kapituluek ere euren izena eramango dute. Pertsonaia nagusiak, 4 pertsonaia nagusia esango dugu, onak eta txarrak ganera. Bueno, bai, hor bi gauza daude eta pozten naiz gainera aipatzeaz dielako idazketa prozesuan gehien obsesionatu ninduten gauzak, ez? Alde batetik, bueno, guztia lotuta egoteaz, barne koherentzia bat egoteaz. Oso urduri jartzen hau telesail bat ikusten hasi, ez? Eta azkeneko atalean batean egiten dut, ez? Magia, eta zer, a ber, bai, nola iritsi zaten, ez? Ez duzu landatu, ez da, osea, hasi zinenean idazten hau, etzenekin nora zinoatzen, ez? Horrek oso urduri jartzen hau, orduan, oso garbi neuken hemen ezintzala hori gertatu. Seguro eskapatu zaitela zerbait, ez? Baina, orduan, hasieratik oso garbi okin nun... Ibili nahi luparekin eta oso ondo dago. Bai. Zon dizut, nahiko obsesioa izan daitekela. Ibili nahi luparekin, a ber, Dariak oso ondo lotuta daude, ez? Bai, eta horregatik oso garbi noken lehenengo egitura indartsu bat behar nula, ez? Eta nik askotan, liburu honen idazte prozesua konparatu dut, ez naiz arkitektoa, eta ez dut ideiak ere hortaz, baina eraikin bat eraikitzearekin, ez? Denbora asko hartu nun, oinarriak eraikitzen, abeak ondo jartzen, pentsatzen nundik nora egon bartziren eskailerak, nundik nora korridoreak, ez? Eta behin ezurdura hori noenean, ez, eraikin bat egiten hasten direnean, ezurdurak eginda daudenean, hasi nintzen gozatzen, hasi nintzen paretak pintatzen, lorontzi bat jartzen, kuadro bat jartzen. Hasi zinen jolasten. Hori da, hasi nintzen jolasten, baino ezurdura horren gainean. Orduan, hori, ez gordeta duket gainea, zatio, nahiko kaotikoa eta esango nuke nagia edo naizela askotan lanerako, eta lehendabiziko aldia da, ariketa hori egin detela, eta da, ikasketa prozedura bat izan da, eta izango da etorkizunen betingo deten gauza bat, eta da lehenengo eskema bat osatzea, ez? Neuken atalez atal, eta da, bi horriko eskema bat da, 3 lerrotan zer gertatu hartzen atal bakoitzan, hau da, hemendik aterako dira, hau gertatuko da, eta hemen bukatu behar dute. Eta gero nitu hor, pintzak edo nik deitzen dio dana, dala, obsesio horregatik ez, informazioaren dosifikazioa, ez, hemen aipatu behar dute hau, edo agertu behar da objektu hau, edo, pixkan nuen hori, orduan, hasten ditzen idazten, eta egitura eginda zegoen, eta horri hasten ditzen, jolasten, ondo esan dezun bezala, eta horrea juten. Eta gero, pertsonaiak aipatu. Jolasten pertsonaiekin, jolasten egiten dituzun referentziekin, kontakizunekin, bueno, irakurleako zatu egingo duelako, eta pertsonaiak esaten gabiltzena, bi emakume, bakotxa alde baten, bi gizon, bat gaur eguneko izango da, inaut, berarekin hasiko gara kontakizuna, eta gero etorkizunetik etorriko diren, Erkuden, Eusko Jaurlaritzako galaxiarteko, bueno, agenterik onena. Elite taldeko agenterik onena. Elite taldeetan gazten sekula sartu den agentea. Erkuden zoragarria da. Eta gero, bueno, gaiztuen tartien, bueno, gaiztuek, eurena defenditzera doaz. Hori da. Honek, bueno, gaztelera eta erdal kultura defenditzen datoz, bueno, azkenean... Hizkuntza gutxitua delako. Nahiko folklore olimpiadetara mugatuta geratu direlako. Igone eta ugutz. Bai, garbi nuken baita ere hori, pertsonajek esan dizut, lehen bide bat egin behar zutela, ez? Eta oso ondo pasatu dut, pertsonajekin, eta bereziki oso ondo pasatu dut elkarrezketekin. Bada bereziki gustatzen zaiten zerbait, eta gaina, uste, erosoago sentitzen naizela elkarrezketak idazten, ez, narrazioa, edo deskribapenak, eta hortein nuken bildurra, poztu nahi izan... Ez da erreza, Ez da erreza, eta poztu nahi izan diazula akzioa eta dagoela, hori izan nire bildurretako bat, akzio estenak eta nola kontatuko nituen, benetan funtzionatuko zuten, benetan tensioa sortuko zuten irakurlean, edo jakinmina piztuko zuten, bai hori, elkarrezketekin pasatu dut oso ondo, eta politia izan da, hasieratik, neukela marrazki orokor bat edo eginda, bakoitzan nolakoa zen, eta ze bide egingo zuen, bai aldi berean bizitza propio hartu dute. Eta idazten ari nintzela aldatu dira, eta nabarmen Igonerekin gertatu zait hori. Eta oso ondo pasatu dut. Bai, oso ondo pasatu. Kontatuko dugu apurtxuet. Nik aukeratzekoetan Erkuden aukeratuko dut, Eta gustatzen zait, aukera. Nik nagusitan Erkuden izan nahi dut. Eta gero, Igone, badau, bestak beste, hiltzaile bat izango da, psikopata bat izango da, ze familiatik datorren, erdaldun zarra izango da sortzez, eta hori oso gitxi, egongo dira ja, 23. mendean. Esan dugu, psikopata bat, baina ume bat da. Bai, nahi nuen sortu erreferentzien artean, liburuak daude, baina badaude telesaiak ere, eta bat bada utopia, ez? Eta da niretzako,
nire top 3an lehenengoa ez badago, ez? Bai da, izugarri gustatzen zaidan telesail bat da. Eta hor badago, hiltzaile bat edo, ez? Gainera, bueno, soldatapeko hiltzaile bat edo, eta oso pertsonaje estremoa da, ez? Eta gainera, ba hori ez, Lodia, ez? Eta ni ere, bueno, Lodia naiz, ez? Lodia asko ezagutzen dut, eta aldarrikapen bat ere badago hor, eta pixka da sortu nahi nuen horrelako pertsonaia estremo bat, ez? Eta jonitzen oraindik estremo gora, ba klitxeak apurtzeko nahi bat ere banulako liburu hau idaztean, eta Igonek ematen zizkin aukera guztiak, eta bai, da 16 urteko neska bat, gaztegoa ematen duena, ume itxura handi duena, Lodia, pentsatu dutena bizi guztian ingurukoek eta falta zaiola zerbait, baina justu kontrakoa da, ez? Gehiegi du buruan, ez? Eta egia esan, kapitulu hori, gainera, konturatu nintzen dela liburuko atalik luzena da. Bere atala, bere aurkezpena, eta niretzako bai bizi izan nun liburu barruan dagoen liburu bat bezala. Edo bai da, ipui bat, bera bakarrik ulertu daiteken zerbait, ez? Eta uste dut gainera, aipatu dugun ispilu horretan, eta hor dagoen hausnarketa proposamen horretan, oso garbi nukelako ez nuela apaizlana egin nahi izan. Osea, gauzako rutzi nahi nituen pixka bat, eta norberak aukeratzeko zer pentsatu nahi duen, atal horretan hori lantzeko ere aukera pilo bat eman zizkidan atalak, bazkena esan izan bezala naturalki sortzen dilako gauza asko, eta bai, nik ere maitasun berezia hartu diot. Neska, ez da, zoroari guztetan ja gutxiki dala, zerbait gehiago da, bai. Gero, Einaut, bestak beste, gaur egun bizi den mutil euskaldun bertoko izango da hau. Bai, hau esango da, bai. Ni ere izan naiz pixkat Einaut, nire bizitzan, bai. Ez, hori, bere bizitzan erabaki bat hartu du, ez duen norbait, ez? Bere amak esaten dio bezala, ez? Eta hori nik etxen entzundako esaldi bat, eta hori, errekak daraman adar bat zara, ez? Hau da, joan da hor, ez du fundamentuzko ez erregin bizi guztian, eta batean, etorkizuna bere eskuetan egongo da, ez? Eta horrek antiero erroi horrek ez, eta holako ganora gabe bat dalako, ez? Holako ganora gabe baten eskutan ustea hori dana, grazia egiten zidan zerbait da, eta berak ere edukiko du bidai bat. Evoluzio hori izango du. Eta gero gutza aipatu dugu apurtxu bet, ardura daukana, eta asko gustatu zait, eta honekin egin dut barre. Karo, bera euskalduna da, baina erdaldun zarra izan nahi du. Orduen, Igonek eta berak gazteleraz hitz egiten dute liburuen, baina gero ugutzen pentsamentu horiek euskaraz doazenak be bai, dinot idazle moduen be hori ariketa izan delako, suposatzen dut Mikel Dana. Autu bat izan zen, bai. Eta Dana joate... Bai, azkenean lehen esan ezuna mundu alderantziz, hori da gaur egun ezagutzen dudan jendearen egoerak buelta eman diet, ez? Uste dute ugutzi buelta ematen badiozu, ezagutzen ditugula, ugutzak, ez? Ugutz euskeraz alfabetatu zuten. Erdera gaztelania indarra galtze joan da zegoen, bere aita, bere gurasoak goiz hil ziren, orduan, berak euskeraz hasi izan da, ez? Eta gerora, bere sustraiekin eta bere kultura eta izaerarekin topatu da, eta horren alde egiten du, eta berak gaztelaniaz hitz egiten du, baina pentsatu, ez? Nire amonak zenbaketak erderaz egiten zituen, ez? 4 más 8, 28, ez hori, ez? Hala egiten zuten, ez? Hori da, ez? Hori gertatzen zaio, eta horrek beretzako bada frustrazio bat, eta gero bada ere, baita ere, garai bateko borroka dela eta gorroto eta mespretsuz beteta dagoen norbait, ez? Eta uste dut horrek ere balio duela, ez? Gaur egungo hainbat jarrera eta ulertzeko, ez? Ez nuen espero, baina ez daukalako zerikusiri bere narratiba liburuekin, baina Jokel Bekeren poesia deitzen da alegia. Unkitu ez dakit, baina iruditzen zai daukala edertasun arraro bat, perturbadorea dala, eta era berean kalekantoiko konbertsazio bat dirudi poema bakoitzak. Ez dakit, batek esango luke kalekatu edo kaletxakur batek idatzita da hola, baina oso ederra. Aipatuko nuke Federico Delikadoren Ikaro album ilustratua. Umezurtegi batean bizi den neska baten istorioa kontatzen du, eta
amaierak ustekabean harrapatu ninduen, eta inozo sentitu nintzen, ustekabean harrapatu ninduelako, baina bai, idazleak eramaten zaitu berak nahi duen bidetik ustekabean harrapazaitzan bukaerak. Euskaldun berri batek agian irakurri beharko luke Kirmen Uriberen elkarrekin esnatzeko ordua. Hainbatean irakurte erraza baita, baina horrek ez du egen nahi, inondik ere estiloan edo pobrea dela bat ere, Kirmen Uriberen literatura osoa beratsa da. Eta gainera, pentsa daiteke ere euskararat iristen giren unean, Euskal Herriko historia ere ezagutu nahi dugula, eta liburu hori esker, gerla zibila aipatzen da, beraz Euskal Herriko historian murgiltzen gira, eta Agirre ere nor zen hobeki jakiten dugu, eta zinez, euskara aberatsa eta Euskal Herriko historian murgiltzeko aukera una. Winston Churchillen espioiek Rockefeller Centerren zuten New Yorkeko egoitza. Han biltzen zen Manu Sota kailerean aipatzen duen Miller delakoarekin. Benetako izenez, Bill Ross Smith. Mikel, Xabier, batuko zaigu, elkarrizketara, badaukazue, lotura ederra esango dugu, lotura gogorra, tristea be bai, liburua Imanola Izpururi eskainita dago. Bai, ez da tristea, nik uste eta Imanol ezagutzen du nontzako lotura laiba dela, ez? Eta oroitzapen hon bat ekartzen diguna danoi seguro, eta egia esan, aipatu zen itatenean leku bat aukeratu behar nuela, egiten zuena gustoko nuen norbait aukeratu behar nuela, lehenengo kolpean etorri zitzaidan, ez? Xabi, eta beste lagun batzuekin batera egin duen lan hori, eta leku bezala nola ez plaza hori, baina otsailean gaude, Beasainen, pena, baina han ezin izan dugu egin elkarrizketa. Zortze lanak, batuta apurtxu bet, Imanol eta zure arteko lotura zein zen, Mikel? Imanol, iaia bizilaguna zen, ez? Ondoko etxean bizi izan, eta umetatik ezagutzen ginen, baina lagun egin ginen musika talde batean, ez? Danetik probatu dut, ez dut ezer oso ondo egin, baina, beti saltxan, ez da? Eta, musika talde hori, nire gaztaroko, oroitzapen eta esperientziarik handienetako batzuen protagonista izan zen, eta hor, Imanol, lagun min bilakatu zen, eta taldekide izatetik, egunerokotasuneko lagun min izatera bilakatu zen, eta ez hori bakarrik, gero, unibertsitatera joan ginenean, elkarrekin izan ginen, Bilbon, eta gerora ere Beasainen, lagun min horietako bat, ez? Esku bateko atzekin zenbatzen diren horietako bat. Zure lanari esker, Xabi bai, gogoratzeko modukoa? Bai, oain gaztarota zitzen ezin nire goatzen naiz. Karo, zuekin musika taldea espuriumen ikusi izan askotan, eta gero nire lotura berekin izan da beti, gehiago arte edo marrazki edo mundu hortan aitudalako, nire bai, herriko ginen, nire lehengusun adinekoa, azkenan herri txikitan gertatzen dien gauzagok ez da, beti dara loturak, eta Imanol izan da gauza askotan, eta berezik, bai arte maila, baina gero artetik hasita, gero Mikeli gertatu bezala lagun bilakatu zen, eta berekin gauza asko ikasitakoa naiz, bai. Eta badaukazue, parkea? Bai, zer egin duzu ez zehazki, Xabi? Bai, omenaldi bat nahi genion, eta, hasiera baten ideia xume batekin hasi ginen, baina gero, ideia hau elur bola bezala handitzen hasi zen, eta azkenen, udaletxek ere ikusi zon proiektu honek bazola, bere magia izan zezakela, eta, ingenuna izan zen, Beasaingo gune o plazatxo bati itxura berri bat eman, eta bertako elementukin, eta Imanolen imaginario pertsona eta kolorekin jokatu, eta nolabait gune hau eraldatu. Oain dela 3 urte zabaldu genuen den da, Uztailak 13an. Eta hau juntzan evoluzionatzen gure alaban ikastolan, eskolan, eman ziguen aukera guk emateko klasia
mangana, manga marrazketana. Eta hortikan pixkat gusanilua sortu zitzaigun, eta seginan behiratzen lokalak marrazketa manga nun genekan ematia, eta horrekin bultzatuta sortu zen dendan ideia baitare. Guk, printzipioz, dakau manga, osea, komiki japonesak. Normalian denda mota honek eukitzen duna da, bai komiki japonesak eta europeua eta gero superheroiak eta hola, dana juntauta. Baina gu nola hau konsumitzen deun eta ez genuke jakingo rekomendatzen ez europeua ez da amerikanua, orduan ingdeu totalmente zentrauta mangat. Gero, norbaitek nahi badu reservatu edo eskatu manga ez dan liburua, hori beti irikita gaude. Baina gu rekomendatzeko eta guretzat eta baita bezeroantzat erosoago izateko hontan zentratu behar. Segun zein etortzen zaizun, eta segun ze gusto dauzkan, rekomendatuko dugu gauza bat edo beste. Baina ni jakin behar dut, ze gusto dauzkan horrek, ze adin daukan. Azkenean, manga da, emaiasun novela bat. Generopia badazka, eta hori, segun ze gusto dakasun, rekomendako izut bat edo beste. Adibidez, asko etortzen dira, 8-12 urte bitartean, guain hasi diala interesatzen mangaz, edo Netflixen ikusi duela Naruto eta horren bila edo horren antzeko zerbait, eta idea horrekin ja badazkigu ze kolekzio dian horren estilokoak. Eta gero, helduagoantzat, daude historia fuertiak, tristiagoak, gore deitzen dana, doltsuagoak, azkenean da, segun zein zean, segun eskin manga batean guazuretan. Merchandising, baitare mangakin eta animiakin lotuta, serie desberdinetako figurak, puzzleak eta joku batzuk dauzkau, posterrak, eta oain dela gutxi ekarri genuen janari japonesa. Eta hortan aigea bastante muturra sartzen, eta jendiare oso positao. Eta baitare ematen ditugu marrazketa klasiak, daukagu gela bat dendanatzean, eta horren bat ditugu praktikamente egunero ordu terdiko marrazketa klasiak. Dala, extraeskolara baldindu esan bezala. Oso itxia. Justu, hilabete honetan edo, ateako zuen lehenengo manga izan dena euskeraz. Uste guain ja pare bat titulu daudela, baina ja agortuta daude, eta emategu azten nahi diala. Bestela, guain arte etzion zerz. Mikelen liburuaz, Xabi, ze iritzi? Nik oso ondo pasat irakurtzen, eta hori asko gustatu zaite, referentzia asko daudela, gogorarazi ditelako ere bai utopia, baina gero baitare momentu batzun dena akzion mutante etorri zait burua, Matrixekin nahaztuta, eta idazteko modu ere bai, nolabait Tarantino momentu batzutan bai gogorarazi dit, kapituloka, pertsonaiak, eta pertsonai oso interesgarrik, eta nahi bai oso irakurtzeko oso liburu entretenigarri iritsi zait. Oso bizuala esan dugu, Xabi, bazara zu, artista bizuala, ikusten da ez da? Karo, nik pertsonalki bintzet, hori esan detena. Irakurtzen nahi nintzela, ugutzen aurpegia irudikatzen, eta igonena, eta hori esan detena ez, akzion mutanteko kutsu horrekin imaginatzen itxun, eta zikin hori, eta netzako oso bizuala izan da, eta une oro hori nolabait irudikatzen edo nire burun. Gustatzen zait esaten duena, zatio, bai da egia, aipatu ditun pelikula guztiek hor daude, nun bai daude,
Eta Euskal ere bada, ez, koktelera batean sartu gustoko nuen guztia, nahaztu eta bota, ez? Eta bai, gustatzen zaitu hori, Matrix badago, ez? Esango nuke Terminator ere badagoela, ez? Prometheus ere badagoela, bueno, gauza asko daude, bai. Normale zenek idazten duen. Eta gero liburu eskuan dakatenian, normalian lehenbizeko horria irakurtzen baldin badu, gero jazkenea pastenaz jakiteko haber nola bukatzen den. Eta gero irakurriten du normalian. Baina normalian idazlaria. Normalian atzekaldiai. Portadari. Gaia. Historiari buruz dela, edo izadiari buruz, geografiari buruz, gehienetan asko gustatzen zaizkit. Egileari, bai, egileari, bereziki azken urteetan nahiago izan ditu dalako emakumezko egilea. Berdin dit. Dudan hastiaren arabera, agian ikasturtean zehar, agian laburragoak eta izango dira liburu horiek, eta gero agian oporraldietan, agian mardulagoak izan litezke. Baina bestela bietera. Izalaik askokoak ere. Askokoak, potoloak. Gutxikoak. Berdin zait. Azkenean beregiratzen duzu hoberena izango dela, ez da? Zerbait ikasteko. Azkenean ikasteko dira. Unean arabera, bai? Fikzioa oso gustukoa dut, bai? Oso gustukoa dut, baina, ez diote erreparatzen. Bai, biak izan litezke. Autofikzioa. Fizioa. Fizioa. Fizioa ez gustatzen asko, Fizioa, normalian realidadia gero eta gainea buru oste gutxi ematen hauna. Galdera politia. Tarteka komen izaten da maltzurrak irabaztea zintzoak. Bizi modua bezala denetik. Malkurrak irabaztea. Hori normalean, idazterakoan, oberena izango litzateke esustea. Ez ja lehenago pentsatzen nola amaituko den, baizik eta esustea. Euskalian milaka planeta biltzen dituen, 14 galaxia biltzen dituen erresumo horretan, euskaldunak, eta gainera sortzez euskaldunak direnak, hemen planeta askotako izakiak izango dira, bere pisua dute, garrantzia dute, gizarte berdinzale baten, benga utopia egingo dugu amets, gizarte berdinzale baten, gizarte feminista baten, etorkizuna hori da, ez da bez. Ze leku dute izan beharko lukete sortze lanek, esan duguna, disparate hauek, zertarako hau guztia, gizarte hobetzen zetan laguntzen duenek? Bai, nik uste ondo pasatzea oso garrantzitsua dela. Eta ondo pasatzea eta ondo pasatzen ari zaren bitartean beste gauza berriak ezagutzea eta hausnarketak egitea, ez? Ez dakit, iruditzait askotan, eta guaini hasiko naiz pixka dibagatzen, bai, azken urteetan, eta sare sozialak eta guztionekin, ziurtasunaren gaixotasun bat bizi dugula, ez? Badirudi, erabat garbi izan behar dezula zure iritzia edozein gauzaren inguruan, ez? Eta hori oso triste eta aspergarria iruditzen zain. Nahi asko gustatzen zain norbaitekin hizketan hasi, eta agian ezagutzen ez duzun gai batez aiza, eta hasieran nik iritzia beti dauket, ez? Naiz eta ideiarik ez eduki, ez? Eta igual zure iritzia esaten duzu, baina beste gehiago ezagutzen du gaia, ematen dizkitzu argudio batzuk, esan duzu, ostia, ez dut sekula horrela ikusi, ez? Eta aldatzen dezu, ez? Eta horre, uste, ez dakit, hobetzen edo zuere garatzen zoaz, ez? Eta hori gustatzen zain, eta uste dut, arteak, eta ez liburuek bakarrik, ez? Baizik eta Xabik egiten duen lanak, edo musikak, ez? Musikak nire ditzen ere garrantzia handia du, zinemak, komikintzak guztiak, horretan laguntzen duela, eta uste dut horrek gizarte osasuntxoago bat ere sortzen laguntzen duela, ez? Aberastu, ez da? Aberastu Bai, gehien bat hori da nire ustez, bai, zure egunerakotasunen nolabait moztu, eta ideia berrik ikusteko aukera izatea. Azkenan, bakoitzan burrumuinek funtzionatzen du, modua funtzionatzen du, eta gauza batzuta bideratzen gaitu, orduan artek baita balidezake ikusten ez dugun beste eremu guzti horiek ikusi ahal izateko. Orduan niretzat hori da garrantzitsu bai. Juan Luis Zabala poeta eta idazleak euskarara ekarri ditu Federico García Lorcaren olerki esanguratsuenak. Munduko poesia kailera bildumaren 43. alean bilduta aurkituko dituzu. Saiakera honen aitzinean galdera bat dago, eta berau da liburua zeharkatzen duena.
Zein da herri ukatu eta baztertuen irtenbidea supergizakiaren aroan? Egileak emearen bidea proposatzen du biziraupen estrategia bezala. Liburu honetako pertsonaia nagusiak, Hektorrek, eguneroko bat dauka eta bertan jasoko ditu lehenengo kurtsoan gertatutakoak, etsipenak eta itxaropenak. Irakurgai mailakatua denez, hiztegia eta ariketak erantzunekin aurkituko dituzu bertan. Joy as an act of resistance. Idlesen disko baten izenburua da, eta egia esan, lelo bezera ere balio dit, ez? Entretenimentoaren alde, ondo pasatzearen alde, pozaren alde, obra handiak beharrezkoak dira gure hizkuntzarentzat eta hemendik 200 urtera hoiez gogoratuko gara. Baina euskerak bizirik jarraitu dezan, obra txikiak eta arinkeria ere beharko ditu.